Tantak, uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura, uraren Euskal Agentzia, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Denok entzun dugu behin edo behin gure adinekoen ahotan batez ere, bizia dela ura. Eta egia da, uraren inguruan dabil dena biraka. Urrutira joan gabe, ura dira gure gorputzaren bieren, bai eta gure garunaren 180 ere. Ura ez da funtsezko osagai biologiko bat bakarrik. Giza jarduera ez da ulertzen ura gabe. Pertsonen garapena eta ongizatea urarekin lotuta daude ezinbestean. Uraren erabilera eta kudeaketa egokiak bermatzen du horren etorkizuna, gure etorkizuna. Ezagutzen diren bizitza mota guztiak mantentzeko elementu natural garrantzitsuena da ura beraz. Baliabide naturala da, baina baita naturaren doain, aktibo ekosozial eta interes komuneko ondasuna ere. Pertsonen eta oro har, gizartearen aurrerapena elkarrekin ditugun hartu emanetik, talde lanetik, sentimendu komunetatik sortzen da. Horregatik, uraren Euskal Agentzian, uraren inguruko topikoak baztertu nahi ditugu. Ikuspegi bat partekatzeko eta guztioi ur masak babesteko eta mantentzeko helburu eta estrategia komun batzuk partekatzeko. Dela ibaiak, dela ezeguneak, dela trantsizio urak. Gaur, munduan balizko uraren arazoa zarituko gara uraren inguruko topikoetan. Ba alda arazorik? Ikustezagun. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta Flubiotopikoak. Flubio zer? Flubiotopikoak, uraren inguruko topikoak, urari buruzko uste okerrak, alde batera utzi beharrekoak. Eskazia, uholdeak, osasungarritasunik eza, uraren banaketa bidegabea, gehiegizko ustiapena munduan. Behin eta berriz, ikusten ditugu komunikabideetako horri eta izenburuetan, ura eta planetako arazoren bat uztartzen dituzten berriak. Mundua mundu denetik, gatazka iturri izan da ura. Giza jarduerak oreka naturala hautsi eta ur gehiegi aterata, ura kutsatuta edo okupatu edo artifizializatuta, ur ingurunearen osasuna hautsi duenean sortu da modu okerrean uraren arazo deiturikoa. Beraz, gizakiok urarekin dugun harremanean datza arazoa. Mahatma Gandhik zioenez, lurra nahikoa da guztiontzat, baina ez kontsumitzaileen aseezintasunarentzat. Urari aplikatuta, gobernantzarekin du zerikusia arazoak. Nola ura taxuz erabili, ur hori ematen diguten ur masen egoera ekologikoa kaltetu gabe. Eskala globalean oso zabala da kasuistika. Zenbait lurraldek ura eskuratzeko dituzte arazoak eta ondorioz, uraren esparruan nazioarteko lankidetza behar dute, ura eskuratzeko duten eskubidea bermatzeko. Beste lurralde batzuetan aldiz, pribilegiatua da egoera, bai kantitateari, bai kalitateari dagokionez, eta ziurtzat jotzen dugu egoera hori. Batzuek zein besteek uraren kudeaketa eta gobernantza hobetzeko beharra dute ordea. Batzuek lortutako hori guztia mantentzeko, besteek irisgarritasun unibertsala lortzeko, kalitate eta kantitate nahikoan. Hala batzuek zein besteok zaindu behar dugu lurraldeko uren egoera ona, ura edukitzeko luxua ahalbidetzen baitu horrek. Ezinbesteko baliabidea da ura, zeharkakoa. Oinarrizko giza eskubidea izaki, 30 litroko gutxieneko kuota ezarri zuen Nazio Batuek pertsona eta egun bakoitzeko. Euskadiko erakundeak aspalditik garatzen ari gara lurralde antolamendu egokiagoa diseinatzen eta uraren erabilerak eta kontsumoak gure baliabide hidrikoen eskuragarritasunarekin orekatzeko aukera ematen diguten plangintza programak. Baina munduan oso bestelakoa da uraren egoera. 1.000 milioi pertsonak, gutxi gorabera, ez dute bermatuta gutxieneko kuota hori, eta eguneko 700 litrotik gorako kontsumoa duten beste batzuekin bizi dira. Ikusten dugunez, urarekin lotutako desberdintasun sozial handiak daude, oraindik, 21. mendean, eta ez da itxi herrialde aberatsen eta pobreen arteko arrakala.
Bi arazorengatik ari dira agortzen funtsean planetako urgezaren erreserbak, gehiegizko ur erauzketagatik eta ur ingurunearen kutsaduragatik. Nazioarteko eta tokiko agenda mediatikoan arreta handiagoa ematea izan liteke konponbidea agian, izan ere, nekez zainduko dugu behar bezala ezagutzen ez duguna. Horri dagokionez, deigarria da printzipioz ura eskuratzea bezain garrantzitsuak ez diren beste gai batzuek sortzen duten interes mailarekiko aldea. Adibidez, denok dakigu zenbat ordaintzen dugun telefono mugikorraren faktura, baina oso gutxik zenbat ordaintzen dugun ura. Eta ia inork ez du ezagutzen uraren benetako balioa. Gure fakturan ageri dena baino asko handiagoa da jakina. Gaur egun, sarri, ez dugu laraintzat hartzen urak biziari eusteko duen oinarrizko zeregina. Ondo legoke hori aldatzea. Uraren inguruko kultura berri bat ezartzeko denon artean. Uraren kontserbazioan eta horren balio sozial, kultural, ludiko eta emozionalak berreskuratzean oinarrituta. Uraren euskal agentzian baikorrak gara, gure gizarteak azken urteotan izan duen bilakaera ikusita. Egunetik egunera, hobetzekoak gora behera, gero eta euskaldun gehiagok parte hartzen dute uraren kultura urdin berrian. Eta natura imitatzen dute, ekosistemak errespetatuz eta baliabideak ahalik eta gehien aprobetxatuz. Ura alferrik xautu gabe. Euskal hidronimia kulturaren eta uraren arteko lotura, Euskadiko urbideskak, uretako pertsonaiak, topikoak, Euskadiko urak. Hori guztia eta askoz ere gehiago, uraren Tantak podcastaren hurrengo ataletan. Jarrai ezaguzu uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean.